Partidua berehala hasiko da, Atletik eta Bizkaiko selekzioaren arteko Norriaoka, Samamesen azken partidu honek, Norriaoka honek, emango dio azken agurra, behin betiko agurra katedralari. Lehen 11kakoak aipatuko ditugu, Atletiken aldetik hauxe da azken 11kakoa. Atean izango da Gorka Iraizoz, atzean azken jardunaldietako defentsa, Iraola San Jose Gurpegi eta Aurtenetxe. Iturraspe izango da horre Giltza, Ander Herrera eta Demarcosekin batera, eta gero Susa eta Ibai eta Isma López. Edo Isma López eta Ibai ikusiko dugu. Gero Raúl Tokero, Llorente, Aduriz, Castillo, Ekiza, Ruiz Galarta eta Ramallo entrenatzailea, Marcelo Bielsa. Bizkaiko selekzioaren aldetik Bizkaiak 11kako hau zelairatuko du, ez dugu aipatu, entrenatzaileak, selekzionatzaileak, hautatzaileak, Txetxu Rojo eta Iñaki Saez. Bai, nik uste dute barkatu, ez dugu aipatu orain arte. Ez, esan bia da, representazio ona daukala Bizkaiko selekzioak Txetxu Rojo gaz eta Iñaki Saez. Goitia izango da atean, atzean Esposito Etxeita Ales Goikoetxea eta Koikili, López Garai Euskarri lanetan, Beñat eta Mikel Rico, eta gero La Fuente eskuin aldetik, ezkerretik Muneta, eta Gorka Azkorra aurrean. Herrerin, Tarantino, Urko Bera, Arroyo, Bilartxao, Unai Medina, Carlos Merino eta Jose Barriaga aulkian izango dira eta izango dute zalantzari gabe jokatzeko aukera. Epaile lanetan, Bizkaitar bat, Portugaldarra, Delgado Ferreiro jauna, Armailetan, jende aiadanik eserita, aulkian Marcelo Bielsa. Ez dakit ez ote den, mintzatuko gara horretaz, ez dugu nahi Marcelo Bielsaren etorkizuna edo Atletiken aulkiaren inklinua esaten den bezalaxe albiste izatea. Hortxe Jose Angel Rojo, Txetxu Rojo eta Iñaki Saez Bizkaiko selekzioaren aulkian, esaten ari nintzena, baina mintzatu beharko gara Marcelo Bielsaren etorkizunaz, zalantzari gabe. Orain, partiduan sartuko gara eta gero izango dugu astirik, betarik horretarako inolako zalantzarik gabe. Momentu batetik bestera emango zaio hasiera Norriaokari, bataz beste, 12-13 minutuko atzerapenarekin, Delgado Ferreiro goia deitu ditu jokalariak, baloiak kanpora, eta jokatuko den baloia. Hortxe ja, zelai erdian. Ikus dezagun, ikuskizun polit bat, ikusteko modurik izaten dugun. Armailak txapelak entzeko, beteta, lekorik ez dago, jarri leku danak beteta, da nik uste danak... Zoragarria. Zoragarria, bai. Eta beste detalle bat, Atletikek elastiko berria dauka gaur. Bai. Joan ziren Unroren garaiak, eta orain Naikenak. Bai, Naikenak, datoz, eta gaur estoineko aldiz, erabiltzen du Atletikek. Alan da eta Bizkaiko selekzioak Azul Bilbao esaten dena da hori, urdina. Bai. Bilboko urdina hori da, kolore polita da ganera. Ja entzun dugu... Bai, bolanderak. Bai, bolandera txiki bat, petardo bat, entzun dugu, eta txistuak ere bai, bota duenarentzat. Bai. Atzo jadani Javier Aldazabal eta Laura Martínez zuzendaritza batzordeko kideek, puntualtasuna eskatzeaz gain, errespetu ere eskatu zuten, errespetua batez ere bertako materialarekin. Gogoratu, bihartik aurrera behin gaurko amaitu eta gero eraitsi egingo dela Samamez, desmantelatu egingo dela, baina noski, batean ez dute dena botako. Eta hemen oraindik botatzen hasi aurretik lan asko dago, material asko dagoelako oraindik baliagarri dena, adibidez aulkiak Bizkaiko beste futbol zelai batzuetan erabiliko dira. Eta hemen entzun izan dugu, baten batek edo bate baino gehiagok nahi duela, oroigarri gisa edo, aulkia etxera eraman, ez dakigu nukatzeko. Nik uste dute gero partidu bukatzen denean, segurtasuna
gordetzen da dena berdegunean, albotik ipiniko dizela, jentea sartzeko bederra eseruteko, baina lan da guzti, nik uste dute zaila izango dela hori. Alaxe da bai, zaila izango da, bueno, belarrarekin badakizu Sorropilarekin zer egingo duten, laukitxoak egingo dituzte, eta bihartik aurrera salgai izango dira, nahi duenarentzat, egin dezala eskaera, 35 euro, 40 euro bitarteko prezioan jarri du zuzendaritza batzordeak, eta behin eskaera eta gero, epea da, 2 hilabetekoa gutxi gora bera, eskatutako Soropil zati hori etxean jasotzeko. Tratamendu berezi emango diote gainera, urteetan mantendu da din. Belarra. Nik entzun dutena kalean, bentsat ez da animo handikoa, zergaitik bazkideak eta zaleak ez da gozpozik hori presizu ipintzea bedarrazate bateari. Olako gauzetan beti negozioa ikusten delako eta gauza horiek beti kritikatu egiten direlako, ez? Baina, ganea, dinoie, 35 edo 40 euro, nik uste dut, zatitxu bateatik, putxu karotxu dut. Bueno, gatozen partidura, Jorge, ja baretu dira hasierako emozioak eta... Bai, baretu dira hasierako emozioak, orain ja futbola ikusten ari jende guztia, baita Marcelo Viles ere, lasai dago, gaur lasai egoteko partidua baita, eta futbola disfrutatzeko, eta gaur Samamez zaharrean jokatuko den partidu honetaz denak disfrutatuko dugu. Aipatu behar dugu, azkenean katedralean hainbat lagun ditugula. Nik uste dut leporaino beteta dagoela. Horatu behar da gaur, sosarrera gutxi saldu direla, bazkideek bere karnetarekin etortzeko aukera dutelako, baina bazkideak etorri dira, baita bazkideak ez direnak ere, eta gaur, azkenengo partidu honetan leporaino bete da katedrala. Alaxe da bai, Bizkaiko selekzioa baloiaz, ordoa gorka azkorra, azez aplastekoa jaso duen sondikakoak, jakin duenean, Liga Profesionalaren hautik, bere taldea, Guadalajara. Carlos Terratasen Guadalajara, bigarren B mailara jetxiko dela, jetxiera administratiboa. Baina zuzendaria dinoie horan ez dela, da hori konponduko dela, ez dauela, dudari gabe bigarren mailan geldituko direzela, baina, zozeetik, gauza desbardinak ikusi dituz federazio gero Liga Profesionalak eta konponduko dela. Alaxe bai. Eta, kontua kontu, Guadalajara jisten baldin bada, azken jardunaldiaren faltan, hortxe dira Murtzia, Huesca eta Racing, libratu nahian. Bakarra libratuko da, noski, libratuko balitz. Berriro ere Bizkaiak berreskuratu du baloiaren jabetza, hauek ez dira denbora pasa etorri, eta ikuskizunari ere zerbait eman nahi diote, balio erantzi eman nahi diote, Bizkaiko selekzioko jokalariek. Moztu du Espositok. Demarcosek eskin aldera. Zuzaetak berriro ere Demarcosekin jokatu nahi zuen. Bizkaia berreskuratu du, Beñatek atzera. Azkenean Vicente del Boskek Espainiako zerrendatik kanpo utzi du Konfederazio Koparako, Beñat Etxebarria. Temporada oso gona egin da, uste dute kanpoan gelditu da azkanean, baina uste dute Del Boskek beran buruan daukala mutile, uste dute betik aurrera datoren urtean normalean hor barruan egongo da. Ematen zuen gainera Xabi Alonsok ez esan eta gero jokatzeko modua izango zuela, baina ez bat ez beste. Aukera izan du hor Atletikek, ez da baloi horretara iritsi Ibai aurrean eta Isma López ezkerretik. Espaldian ez dago jokatu mutilak Isma López ez dukusi, deialdian ez dukusi, eta gorko partiduan sorpresa izan da, bera horra maikakoan ikusten. Alaxe da bai. Ateratu kornerra, ondori hori gabe, baloia, Iñaki Goitiarentzat.
Mirandeseko atezainarentzat, hauek ere azken momentura arte sufritzen, baina libratu dira. Bai, libratu dira. Eta Inigo Dia de Zerioren golak oso garrantzitsuak izan dira. Bai, Inigo Dia de Zerio hasieran zeban ritmo handirik euki, baina nik uste dut bigarren zaetian oso ona, jokolari oso garrantzitsu izan dara Mirandesentzako. Angel, azkenean Bizkaiko selekzioa aukeratu zuen Atletikek azken agurra egiteko, oso kritikatua izan zen erabaki hori, nik badakit gustoko duzula zuk hautatutakoa. Bai, nik uste du baiet, zergatik hasieran esan zen Nacional de Montevideo etorriko zanela, baina nik uste dut San Mameseko sarratzeko Nacional de Montevideo ez dago esaten, zer ez da, eta notakigu oso zaila dela, Real Madridkari, Barcelona ekarri olako talde bat, eta gero, jentik esaten zaren, ingleseko selezioa jokatzen dauz, eta gero, jokolariak selezioan ez dauzenak, nik uste dut oporretan dauzela, da oso zaila da, hain berandu gauzak ondo egiti, nik uste dut azkanean talde hona ikusten duen, Leoko mailako jokolariak, bigarren mailakoak, ikusten duen, atezainatik azite. Haze aukera izan duen hor Susaetak, bigarren zutoinaren parean zegoen kokatuta, behin baino gehiagotan egiten duen bezalaxe, bigarren errematearen zai. Bai, ondo, oso ondo. Beraian defentsa be lana oinartze ondo egiten da, ondo sarratzen da. Nik uste dute kategoriziko jokodare eta aukara selezioak esan bidu bakoitia Mirandeseko atezaina dela, gero Esposito, Numantzian jokatzen dago, Etxeitak Eltsen, igoen dauleroko mailara, Atletire itxuraz historiko da berriro, datorren urtean. Hala ematen du ez? Bai, itxuraz bai. Gero goikotxea hemen Bilbao Atletik jokatu izan da Racing sentado. Ales goikotxea. Koikili, eskareko egalean, pasan, bebai Mirandesen dago, pasan urtean, ondara urte behi onzan hemen Atletik jokatzen. López Garaipe bai hemen lesamatik urtean zaben, Kordoban dago jokatzen hori momentuan. Peinat, danoko saltzen dugu, beti zen jokatzen da oso ondo ganera, internazionala egin da. Mikel Rico, Granadako jokolaria garrantzitsu ganea hor zelai erdian, Granadatzako. Sekulako denboraldi egin du. Bai, oso ona, eta Granada Leoko mailan gelditu da. Gero dauko Muneta eskaretzen. Hau etorriko da, Rico etorriko da. Ez dut usten, nik uste dute Atletik. Beñat, baina nik uste baietz. Baina Mikel Rico ez dut usten zergaitik. Horre, Mikel Ricon postuan badaukase jokolariak Bilbao Atletiken. Nik uste dute badirudi bi gitxienez Bilbao Atletik gora etoriko direz. Peña eta Moran. Jokolari hona direz. Agerre ere bai. Gero Korka Azkorra esondikarra, hor daukagu, Guadalajarako jokolaria, eta geltzen da gero La Fuente jokolari abantalla, oso hona da. Santurtziarra, tamen Ponferradina jokota edo, Ponferradina bigarren mailan ia promozio jokatzeko gora igoteko egon da. Bai, alaxe da bai, Claudio Barraganen eskutik. Oraindik badauka aukera, Las Palmas puntu bagarra ateratzen dio. Eta jardunaldi bat falta da oraindik. Aukera beste bat, Susaetarentzat. Bai, ez da sartu. Nik uste du Jogoz kanpoa dirazi du. Jogoz kanpoa dirazi du. Bueno, da, epailan kontura ez du esan. Nik uste du Delgado Ferreiro, gaztea dela, oso temporada ona, kaseta guztiek moten dutze, bere izan dela erru gitxien eukida bene epaila. Guztien aipatu dena, bai behintzat. Bai. Eta, bueno, kaseta batzutan etortzen gara zeran egon direzen epailak igandetan, nik uste dute bera nota oso ona eukidela, hain gaztea izan da. Postu izan nahi zerretik Bizkaitarrak azkanengo ez dauka, ja iturralde be junta, eta nik uste dut, hau datorela eta ondo ganera. Elastiko berria, gustatzen zaizu? Bai, itxuraz, igual... Hau gorriagoa da bestea baino, beste ilunagoa zen. Ilunagoa, nik uste dute bizkarra ez gazta gustatzen, hain asko, baina, bueno, Niri bai, zenbakiak oso ondo ikusten dira. Bai, hobeto ikusten. Eta horretan asko laguntzen digu. Bai, geuri ere. Baloi atzera hortxe da Mikel San Jose. Gorka Iraizoz. San Josek Iturrasperekin jokatu nahi zuen. Ez du asmatu. Gorka Azkorra, sakonean
baloia, baina inongo eragozenik gabe jaso du Iraizozek. Ander Herrera. Susaetak atzera. Iraolak luze, hortxe da Ibai. Eskuinaldean oraingo honetan. Baloia sakonean De Marcosentzat eta honek langa gainetik kanpora. Marcelo Bielsaren jokatzeko modua horixe da. Desmarkera nola sartu den bere ohiko abiaduraz. Bai, hori Oscar De Marcos. De Marcosek bizkarra oso ondo bilatzen da, hori desmarkea urte guztian ikusi du ganera. Pasan urtean gehiago, asko hobeto. Aurten asko kostatu zaio, baina azken jardunaldietan bai nabaritu dugula hobekuntza. Fisiko ona hartu da benean, ikusi du berriro, bigarren bueltan Azkanagoko hilebietan 8-10 partidu gauza kondo egiten. Baloia berreskuratu du berri hori talde zuri-gorriak. Moztu du Bizkaiak. Hortxe da Koikili katzera, Beñat, berak jarraitzen du. Baloia eskuinaldera Gorka Azkorrarentzat, area barnean sartuta, aurrean zuen Jon Aurtenetxe, arek moztu. Eta azkar atera nahian berri hori Marcelo Bielsaren amaikakoa. Luze, Isma Lópezek buruz, Bizkaiak berreskuratu. Momentuz, Susaetaren bi aukera horiek eta De Marcosen jaurtiketa. Bai, ez dugu bestela gauza hondirik ikusi. Aukerarik ez da sortu, baina horre jokaldi biek, bai, momentuen, bai, Susaetan jokoz kanpo izan dena eta gero De Marcosen Bueno, biek ari dira jokatu nahian, gainera, eta, bueno, partidu polita ikusten ari gara momentuz. Aukera gutxikoa, baina horiek ere ailegatuko dira. Harri du baloia jokoan aldamenetik, albotik, Susaeta, atzera San Josek, Iraizoz, ezkerraldean zegoen bakarrik Aurtenetxe, baina motzean jokatu du San Josekin. San Joserekin, San Josek eskuinaldera, Gurpegi. Azken kapitaina, Carlos Gurpegi. Esan dago, Bielsak esan dago, berantzako. Etzegoen jokozkanpo Markel Susaeta, erne ibili da Iñaki Goitia. Eta baloia kanpora. Ikus dezagun. Zalantzagarria. Ezegoen jokoz kanpo. Bielsak esan dena, Gurpegi esan dela jokolari honena horren urtean, berantzako Gurpegi esan dela. Bueno, azken batean badakigu bera dela pixkat entrenatzailearen irudia betetzen duena zelaian amaikako horretan, ez? Bai. Eta Marcelo Bielsarentzat jokalari garrantzitsua da eta behin baino gehiagotan goraipatu du. Bai. Carlos Gurpegi. Ander Iturraspek berreskuratu du baloiaren jabetza. Iraolarekin jogatuz. Ander Herrera, Susaeta eskuinaldean du Iturraspe. Hortxe da, beraurrean Koikili, Iturraspe katzera, ez dute elkar ulertu Herrerak eta Iturraspek, berreskuratu Bizkaiak, horko Rikorekin jokatu nahi zuen Beñatek, Mikel Rikorekin, Iñaki Goitia baloiaz. Eta armaietan lasaitasuna, azkenengo egunetan, biesa horretia eta... Bueno, atzo bi ordu izan ziren bilduta, lezaman. Gero jakin izan dugu, Marcelo Bielsa bilera hori eta gero Madrile aldera joan zela, Jorge? Hala izan zen, gainera argazki bat atera zioten, eta denok ikusi ahal izan genuen, beraz, horrek zerbait esan nahiko du, baina momentuz desentenatzaileak ez da presidenteak ere dute zer esan. Eta, gaur hemen armaietan pankarta bat ikusten dugu, baina pankarta horretan egin zen du ondo urrutia. Beraz, Atletikeko presidentearen aldeko pankarta, azkenengo egunetan, gora beraren bate atzo bertan, lezaman txistu batzuk edo entzun zituen presidenteak han zegoela, Marcelo Bielsarekin bilera batzar egitera zijoanean, baina gaur, behintzat, gure kamarak hartu duten, baina ondo urrutia esaten duen pankarta badago, hemen armaietan. Zurrumurruen esparruan murgilduta, esaten ohi dutenez,
Neymarren fitxaketa dela eta Neymarren aurkezpena dela eta Santoseko ordezkariren bat etorri ote den edo Marcelo Bielsarekin hitz egiteko. Santosen eskaintza jaso omen duela Marcelo Bielsa. Bai, badirudi Bielsa datorren urtean ez da egongo. Besteran ikusten dute zuzendariak harinago izango zenela berari indarrak handu dutze. Berari ez dago posik hori txaroten askanean ze gertatzen den, da askanean atzo ekidabe batzarra berak eta zuzendariak, baina nik uste dut gauzak ez dira konpondu Bielsan aldetik dintzat. Eta esaten dutenez gainera, batzarra gogorra bai. Etzen bat ere leuna izan, bai, nahikoa gogorra izan omen zen. Bai, zaratak eta entzun ziren. Eta guzti hori kokteleran sartzen baldin badugu. Nahi dago esan ez da legongo datorren urtean. Ernesto Valverde gaur ez dugu ikusi. Ba, normala da. Azpiazu bai. Azpiazu bai. Normala da, Ernesto Valverde ez etortzea, segatik jente guztia pekaldera, bardinen gogotzen da, normala da ez etortzea. Hori bai, Marcelo Bielsa hortxe dago, lasai, gaur partidu honetan, horrela segoteko moduko partidua da. Baina hori bai, betiko oiturarekin, hortxe dago bere notak hartzen, papera eskuan, boligrafoa, eta hainbat nota hartu ditu orain arte. Ailegatu egin da Markel Suso eta Carlos Gurpegi bidalitako baloi horretara. Berri hori Gurpegi, motzean Demarcosekin jokatu nahi zuen Nafarrak eta aurrera atera nahian Bizkaia. Beñatek Mikel Ricori, Mikel Ricok eskuinaldera. Eta ikus dezagun. Ez du hor zer eginik izan. La Fuentek. Falta adirazi du Delgado Ferreiro. Ez dakit, ez dut lehen da biziko falta. Bueno, ea nola moldatzen diren. Atzean Marcelo Bielsaren mutilak. Denboraldi osoan zehar, arazo bat baino gehiago. Hor da espezialista bat, falta ateratzeko prest. Beñat. Bai, gainera hauek zuri gorriek esan nahi dut, denboraldian arazo bat baino gehiago izan dute honelako jokaldietan. Oso atzean sartzen zirela, eta hortxe da Beñat, zuzenean Jaurti Esiaren aurka. Baloia berri hori Bizkaiarentzat Jaurti, eta zerlako gelditua egin duen Gorka Iraizozek, Azkorrak berri hori area txikirantz, eta San Josek kornerrera azkenean. Barrua zijoan, Azkorrak ere, gutxigatik ez du ustekabean arrabatu, Jorge. Bai, azkenean nahiko geliketa hona egin du Gorka Iraizozek, eta bigarrenean hortxe oso zur egonda defentsa, eta kornerra azkenean. Ez dakit izaten, Unai Esposito izan da Jaurti duena? Bai, Esposito. Eskerra erasoan Bizkaia! Geldiketa Iraizozena aparta, Aparta, bai. Aparta, Oso ondo atera du eskuin besoa baloi hori ateratzeko. Esan erreza, ez? Hortxe da Gorka Iraizoz. Azken partiduan etzen batere fin ibili, baina gaur erakutsi du zer dakien egiten. Jokaldi honetan behintzat. Oso kritikatu bat, denboraldi latza izan da taldearentzat orokorrean, baina bereziki Gorka Iraizozentzat ere bai. Bai, darentzak, defentsako lana atezaina askanengoko jokolaria da erru guztia berantzako izaten diz, baina ikusten dut lan ez dela izan. Zergaitik atezain hona da, gauzak ondo egin dituz, bai mantxa batzuk euki dituz temporada, baina normala, baina 35 gol kontra euki dituzenak, atetik ez da hori defentsako lana da, talde guztiena, ez defentsana bakarrik. Alaxe da bai. Defentsa lan horretan, talde oso ez da batere fin ibili, eta Marcelo Bielsa berak ere, badakigu zelakoa da. Bai, hori, berak... Rosariokoa. Bai, oso alai egiten dago jokoa, zebai erdian, oso ondo triangulatzen dabe, oso ondo mobitzen dabe baloia, baina nik uste dute futboleko gauzak area barruan dauzela. Da, gure arean gaizki egon direz markatzen, bai, hainbeste korneretan da pasen urtean,
bai Javi Martínez, bai Llorentegaz, da bai Fernando Amorebietagaz, estrategian da nik uste dut oso ondo egon zanela, baina horrekin uroko falta normalean da nik uste dut gaizke egin da bezala gauza konfixantza gutxigaz. Eta gero, beste arean urbildu dire, hainbeste bidez, baina gero azkanen gogo pase txarra, sakontasunare eskasa, gero ordiraketak nik uste oso txarrak izan direz, rematatzeko baloi gutxi, horre eukide barrua atletikik. Horre momentu batez ikusi dugu Bizkaiaren aulkia, eta horre ere historia asko dago, Txetxu Rojo, Iñaki Saez, baina Manolo Delgado ere hortxe zegoen, Carlos Ruiz, Pichichia, horre medikulanak egiten Bizkaiko selekzioan, eta Juanjo Kampa ere bai. Bai, masajista urtetan egon da. Bizioa. Urtetan, Juanjo Kampa, nik uste dut Nacho Biritzena junzanean, Goian Bego. Bai, Goian Bego, bai, da urtetan egon da Juanjo Kampa, bai. Bai, eta gainera, horre, Bizkaiko selekzioaren aulkian. Bai, beti ondino, bai, bai, Manolo Delgado, fiziko bezala, eta Juanjo Kampa, bai. Bai, esan genuen horre lehen ikusi dugu Txetxu Rojo entrenatzailea, entrenatzaileetako bat zutitu dela, eta Mikel Ricorekin hitz egiten egon dela. Ez dago, Marcelo Bielsa bezain lasai, bion artean horre Iñaki Saez eta Rojoen arteko hainbat ikamika eta elkarrizketa ikusten ditugu, hitz egiten dute asko, Manolo Delgado ere bai, Manolo Delgado gaur oso inkituta dago. Eta, beste aukera bat orain izan du atletikek. Bai, Isma López saiatu da hori ateratzen bazaio segurako izango litzake. Bai, eskertixe da beraganean, nik uste dut baloia protxo goian geldituako da, eta horreiti jartik eta gaizki uten zaio. Hortxe, ikusi duzen berriro momentu batez. Manolo Delgado horrekin batera, Carlos Ruiz. Mediku bezala egongo daukien. Bai, alaxe da bai. Pichichia bere garaian atletikekin. Rafael Moreno Pichichik sartu zuen. Lehen da biziko gola. Baina Ramon Belaustek lehen gol ofiziala. Bai. Bai, ura Pichichirena inaugurazio partiduan izan zen, etzen partidu ofiziala. Triangularra jokatu zen orduan, eta lehen da biziko partiduan izan atletikek Irungo Racingen kontra neurtu zituen indarrak, eta Rafael Moreno Pichichik sartu zuen lehen da bizikoa. Baina esan dakoa, Rafa Belaustek lehen gol ofiziala. Kontua da, jakitea, ia nork sartuko duen azkena San Mames futbol zelai honetan. Azken gol ofiziala badakigu, Jorge. Bai, hori Levanteko Juan Luk. Azken gola, futbol zelai honetan azken gola. Ez dakiguz, ustekaberen bat egongo den partidu amaieran, edo zer gertatuko den, edo azkenengo 5 minutuetan denak hasiko diran gola nork egiten duen, ikusiko dugu. Sorpresa bat izango dela, bat baino gehiago, esaten dutenez, bai, baina sorpresa horiek ailegatuko dira azken 10 minutuetan itxura denez. Ikusiko dugu. Ia, bigarren zatean, aurkian ikusten du, bai, Tokero, Llorente eta Aduriz, ia gaurko egunean, igual, biak alda batera ipinten da, Llorente eta Aduriz. Bueno, Genteak eskatzen dago, hainbeste partiduetan eskatu dago, bai, biek urtetzeko alda batera, goinart ikusi duna, Aduriz kendu eta Llorente sartu, biek alda batera, ez dakit partidu baten, kopako partidu baten bakarrik 10 minutu edo ordura horrenean ziren. Besteren baten ere bai, ligaren partiduren baten ere bai, baina oso denbora gutxi. Gutxi, bai. Eta ez dakit komentatu dugun, gaur atletikeko aulkian, baita deialditik kanpo daudenak ere hortxe ditugu, Laporte eta Amorebieta ikusten ditugu, Jesarrita. Laporte operatu egin zuten. Eta Ruiz de Galarreta urte guztian ez da egon jokolaria. Itxuraz ja ondo dago jokatzeko, da ia datorren urtean suerte badaukan motia, jokolari hona data. Halaxe da bai. Iker Muniain badakizue Israel aldean dagoela. Espainiako 21 urteko edo 21 urte azpiko selekzioarekin, Europako txapelketa jokatuz. Gaur hasi den txapelketa, okerraz banago gainera. Bai. Ez da nola maitu den lehendabiziko partidua, baina Israel bat eta huts irazen aizitzaion Norvegiarri. Jende argazkiak ateratzen etengabe. Ez dakigu zenbat argazki ateroko diren gaurko egun honetan, arratsalde honetan, partidu hasi baino lehenago
Atletikeko jokalari hoi batzuk ikusi ditugu, argazkiak ateratzen, umeekin, Atletikeko langile batzuk ere bai, euren familiko lankideekin, lagunekin, eta hortxe aukera eta azkenean, zagibu falta adirazi duena sarrera gogorra indio, sarrera gogorra indio Ales Goikoetxeak. Razineko jokalariak arteako mutilaren sarrera. Falta izan dago. De Marcosi. Berandu iritsi da. Justo txuan are hartzean. Justo. Palkoan lasai asko, Jorge. Josu Rutia eta presidente hoiak. Bai, hortxe dira. Partida ikusten lasai, Angel Maria Villar, Espainiako Federazioaren presidentea, eta hor Ibai Gomez faltatera du. Baloia aurpegira Beñati. De Marcosen jaurtiketa izan da, oker dezanago, eta Beñaten aurpegian bete-betean harrapatu du. Baloiak. Oso indartxo gainera. Bai. Hortxe da igorreko, bai. Bizkor gainera Carlos Ruiz, Bizkor dago, bai. Bat baino gehiago ikusi dut, ondo mantentzen dena. Bai, sasoian, eta... Bueno, ez dugu esango zarra denik, Carlos, baina, bueno, gazte-gaztea ere ez, baina hortxe dugu. Juanjo Kampa ere bai. Sasoi honean, Juanjo Kampa ere bai, hortxe bai. Hortxe duzu De Marcosen jaurtiketa, besoan. Bai, besoan, aurpegian uste nuen, baina ez, beso gorputzean. Ikus dizagun. Hortxe da, Beñat Etxebarria, badoa, igorrekoa, kanporantz. Berriro ere. Quizás, bueno. Hasi da festa, Jorge. Bai, hortxe iparraldeko armai horretan, hasi ira partida berotzen. Bueno, partida berotzen, esan dugu, giroa berotzen. Honelako ikamikak behin baino gehiagotan ikusi izan ditugu. Gainontzeko bazkide guztiak ateatzeko armaileetan oiukatzen den guztia salatuz, piztukatuz, behin. Eta, bueno, kasu honetan ere, pentsatzen dek gaia Marcelo Bielsa izango da. Entzun dezagun. Bueno, ordu erdi iraundu da bakea. Lasaitasuna, Marcelo Bielsa izpide. Bai. Nik uste dut gaur ez da eguna. Importantena Samamez dela, eta Samamez futbolzalai honi behar den moduko agurra ematea dela, garrantzitsuena. Eta horlako gauzak zendaritza taldeak konponduko ditu, azken baten presidentearen eta direktiberen ardura baita. Eta gero-gerokoak. Iturraspe, baloia bera. Zuzetaren jogatu nahi zuen. Moztu egin du Munetak. Jon Muneta. Hau ere Mirandés taldeko jokalaria. Bai, gauza jokalari gehien. Bai. Nik uste dute jokolari ona ganera, ona. Azkarnean bestakete apurtxuen nekatuta egon da partzi batzuk ez dauz jokatu tituran bezala, baina ondo. Nik uste dute berane lana oso garantzitu izan dara Mirandés entzak. Alaxe da bai. Zorionak eman bidera Mirandesari eta Carlos Pous hori. Bai. Nik uste lana maixotasunez eginda dela, zergatik ez da erreza Mirandeseko talde bat ikusita zango presupuesto daukan bigarren mailan. Orain beste erronka bat dauka. Kapital gehitzea, ea gauzak ondo ateratzen zaizkion Mirandesi eta bigarren mailan jarraitzerik daukan. Ze bestela diru aldetik estu dabil. Nik uste talde guztia bigarren mailan. Bai. Eta lehen mailan. Bai. Bigarren mailan eta lehen mailan. Konkursoan sartute dauz talde batzuk eta...
Horpoz jogatu nahi zuen hor Iraola Herrerarekin, ez zaio ondo atera. Oso gutxi ikusten ari gara Ander Herrera. Bai, gutxi. Azkaneko partiduetan ez da ibili ondo. Bueno, nire ustez urte guztian ez da egon ondo. Partido bir o hiru indituz nahiko desinte, baina bestela gaizki, temporada ona ez dago eginez. Taldean bezala, baina berrak nire ustez Leoko bueltan kasi lehenio berandu ibili izan kirofanetan pasatzeko, gero rekuperazio fizikoki falta gero, da beran kokoa bilatu barik eta Leoko buelta bota egin zaren. Eta nik uste dut, beran errua ganera. Hasieran selekziora juntzan, jakin da txarto zegoenela, eta nik uste dut, Bieltzari mesederik ez dutzen dira. Zerretik, Bieltzan futbola, behitzak egiten futbola bera dago, garrantzitsuena bera da. Bai, alaxe da bai. Osondo bai, baloia kontrolatu Zeskuin aldetik. Mikel Rico du aurrean. Baloia kornerrera. Kornertik jarriko du baloia jokoan. Ibai berak. Ibai Gomezek. Ondo ebiri da azkanean, bigarren buelta hona egin da, bai, urten da fiziko hona eduki da, da gauza kondo egin dituz mutiak. Beñatek baloia loratu, baina hortxe erori da berri hori area barnean baloi hori. Mikel San Jose, Iturraspe barkatu, baloia atzera Iraolarentzat. Ibai, Herrera du aurrean, berarekin jokatuz, kendu egin diote baloia Ander Herrerari. Munetak erdirantza Beñatentzat, aurreratuta ikusi du Gorka Iraizoz. Saiatu da, baina oso zaila zen hori. Bai, jortik eta... Ez du ondo harrapatu baloia gainera. Ez totze urten ondo. Ez dela argi biri da Beñat ikusteko aurreratuta zegoen eratezen, Ander Iturraspe. Motzean De Marcos. Susaetak Iturrasperi, desmarkera De Marcos. Eta Erne. Goikoetxea, baloia zuzenean kanpora. Alboko sakea izango da Atletikentzat. Etxeita eta Ales Goikoetxea horre zentral lanetan. Bai, nik uste dut, Ales Goikoetxea ez da jokatu asko errazinen, baina etxeta partidu guzti jokatu dituz eta oso ondo ganera, oso ondo. Eskribaren taldean, Amaikakoan Eltsen. Benetan jokalari garrantzitsua izan da aurten eta badu bai, zer ikusirik. Errez ikusi du... Alakanteko taldeak lorturiko Balentrian. Errez ikusi du jokatzen partidu batzutan telebistan ikusi dutenak. Oso errez. Da, konfizentza askoaz ganean. De Marcosen jaurtik eta Bizkaiko jokalari baten kontra, Bizkaiko selekziaren jokalari baten kontra bidali du. Hortxe da berri ere, Arabarra. De Marcosek orain penalti puntu ingurura bidali du baloia. La Fuente defensa lanetan Esposito lagunduz. Unai Espositoak moztu du. Alboko sakea gainera, Bizkaiarentzat izango da. Hogeita 15. minutuan, golik ez momentuz Samamesen. Marka izango litzateke, azken partiduan golik ez ikustea. Bai, izango litzateke. Pena izango litzateke. Bada espadan, izena eukiteko ez da, janok egiten da den azkaneko partidua Leoko gola eta azkaneko gola. Bai, alaxe da bai. Samames ditun estadistika luze horiek aprobiltzeko, erabat. Baina golak egongo dire, ziguretik. Hortxe da Ibai. Baloia, area barnean, aukera Susaetarentzat, eta Erne ibili da. Berrirore Ales Goikoetxea, baloi hori kanpora bidaltzeko, Koikili izan da. Koikili lertxundi izan da, ikus dezagun jokaldi errepikatuta, Etxeita eta Ales hortxe arean sartuta. Eta hortxe, Koikili, hortxeandeko jokalaria, baloia urrunduz. Lo hartu dago Susaetak. Baloi, hainka ganean egitu zaio baloia, hainkatean eta gero zaila jaurtik eta egiteko. Bueno, Manolo Delgado lanean. Manolo betikoa da, Manolo mitikoa.
Zetorkio moduan jaurti du hor Ibaik, baloia zuzenean kanpora. Ateko sakea honen bestez, Neki Goitiak jarriko du baloia jokoan. Bigarren zatian seguruenik Txetxo Rojo eta Iñaki Saezek gehiago errarin zelairatuko dute. Bizkaiko selekzioko hainbat jokalari lezamatik pasatutakoa da. Bai. Angel. Atesa niona ganera, da uste temporada ona dagoela egiten. Bueno, Manolo Delgado hor lanean, eta Bonini ere bai, itxuraz. Aduriz... Bai, Boniti zutitu da eta baita aulkian dauden hainbat jokalari, Tokero, Aduriz, Rude Galarreta. Ramallo bera ere bai. Eta Ramallo ere bai, badirudi hau esek... denak. Eta Castillo eta Raúl. Aulkiko jokalari guztiak hasi dira beroketa saioak egiten. Beraz, bueno, ez dugu uste orain aldaketa egongo denik, baina bigarren zatirako lehenengo beroketak egiten hasi dira. Erasoan De Marcos, baloia Goitiaren kontra. Isma Lópezek, ez dakit, penalti eskatzen zuen jokaldi horretan, edo haserre bere buruarekin ezin izan duelako baloia aurrera eraman. Pentsatzen dut hori bigarrena izango dela. Iraola, Susaeta, gaizki, ez du baloia kontrolatzerik izan. Alboko marratik atera da, alboko sake izango da. Bizkaiarentzat, huts eta huts markagailuan. Iturraspek moztu, baloia primeran kontrolatuz gainera. Hantxe da Jona Urtenetxe. Marcosek Herrerarekin jogatu nezuen berri ere Ibairen bitartez. Lafuente, Beñat, Mikel Rico. Honek ezkerraldera, emitxe da Koikili Lertxundi aurrean du. Susaeta, motzean Munetarekin jogatu, Sancho Munetak luze, ez dute elkarru lertu. Ez zeukan baloi hori arrabatzerik, Otxandiokoak. Koikili Lertxundik. Etxe duzu bitartean Antxo Muneta irudietan, Mirandeseko jokalaria. Carlos Gurpegi, De Marcos. Muneta berak moztu du, baloia kanpora. Bost minutu besterik ez lehen zati amaitzeko. Atxeden aldian, musikarentzat eta kantuarentzat izango da txanda. Hasieran, Aidaren, Berdiren Aida operaren martxe entzun dugu, ondoren Atletiken himnoa, eta orain atxeden aldian berriz, Bilboko udal bandaren soinuekin eta Bilboko koral elkarteko kideen ahotsekin ikusi mendizaleak entzungo dugu. Mikel Aboaren Txoria Txori. Kantaldia. Eta azkenik Salvadorren eriotzean eta Urkoren irabazi ere bai. Leteren, Xavier Leteren Salvadorren eriotzan eta Urkoren irabazi eta 7 Euskal Herriak. Horixe izango da egitaraua atxeden aldirako. Baina ez da maitu oraindik lehen zati, jaun andreok. Baloia Lafuenterentzat, eskuinaldetik, Lafuentek erdiratu. Moztu egin du. Carlos Gurpegik. Hortxe da Lafuente. Taldeko jokalaria, Ander Lafuente. Beñat, etxean nahi zaitugu. Beñaten aldeko pankartak ere bai. Igorrekoak atera du kornerra. Berrio ere baloia ondoko marratik atera da. Eta beste aukera bat izango du Beñatek.
Tentsiorik ez diogu Norvegia okari eskatuko, baina golen bat edo beste, bai. Besterik ezpada ere. Angel. Bai, alan da, hori ikusi du, kornera Bizkaiko selekzioak ata da bena, gorkai ez da egon argi hor, despejan zeretik. Ardi gutxean. Aurkarian haincara jauzi bazan baloia, aukera. Mikel Rikok, Koikiliri, oso ondo Koikili, atzean utzi du Markel Susaeta, eta Susaeta berak berreskuratu du falta eginez Delgado Ferreiroren ustetan. Beñat berak jarriko du baloia jokoan. Honelako jokaldi guztiak. Beñat Etxebarriak ateratzen ditu. Txistua epaileak. Baloia itxia! Eta ia bere atean sartu du Andoni Iraolak. Bai, ni uste baietz. Erne, ibili da berri hori gorka Iraizoz. Oso ondo, atletikeko atezaina, eta orain zitxabait ordu ikusi dugu. Erdira joan zaio, beraz zegoen tokira joan zaio, baina reflejo honak erakutsi ditu beste behin. Bai, Iraolak apali despejatzeko trabatu egin da aurkariak. Muneta zeukan atzean, huts berriz irteran gorka Iraizozek, eta berriare ukabilez atera da. Ez dauka ba, motibori gaur urduri egoteko alabai. Ez motibori ez dau. Baina lau bidar urten da, lau eta txar gaizki. Bueno, eta jendaren zurrumurruak ere entzuna izan ditugu. Eta orain detaile bitxia, Marcelo Bielsak kanpari ditu dio, eta oso berotasun handiarekin Agurtu du. Hortxe da Marcelo Bielsa. Bere laguntzaileekin. Momentu batean bazirudien Rosarioko bi entrenatzaile izango genituela aulkian datorren urteko Reala eta Atletiken arteko derbian, azkenean itxura denez, Angel ez bat ez bestea. Ze Martinok ere ezetz esan dio Realari. Ez da ofiziala da horren. Ez hau ezetz, Realari. Argentinako Clarín edo Ole egunkarietan horrelaxe azaltzen da. Beraz, Tata Martinok Newellsen jarraituko du. Gogoratu, Newellsen Libertadores Kopa jokatzen ari dela. Bai, Eta berandu ailegatuko litzatekela Donostiara. Orain ikusi egin behar zen olako apostu egiten duen talde txuri urdinak. Hortxe du Jagoba Arrasate. Baina gehien aipatu den izena beste frantziar batena da. Bai, hori da. Rudi García. Bai, hasi eran nik uste dut lehenengako izenak frantzesak izan ziren. Hori da beraien asmoa, entzat. Beste frantzez bat ekartea. Bueno, hemen amaitu da lehen zatia, goli gabe, huts eta huts, Atletikek izan ditu Bizpahiru, jokaldi Bizpahiru aukera batez ere Markel Susaetaren bitartez, baina Bizkaiko selekzioak bi izan ditu garbiak. Bai. Bata Unai Espositoren jaurdiketa, eta azken hau. Azken hau, Iraolak iaia beratean sartu du. Korner baten, bai, da eskerak atezaina joda bena, da nik uste dute aukera hundirik ez dela egon alde batetik eta bestetik bez, baina nik uste dute ondizenak nahiko errestasun aukida defentsako lanean bai talde batek eta bestik. Jorge, ez dakit inor hitz egiteko moduan izango den, edo bi taldetako jokalaria zuzenean aldagaletara doazen. Saiatuko gara, Unai, un momentito. Unai Espósito, bueno, volver a San Mamés un día como hoy es emocionante para todos, para exjugadores del Atlético como tú, supongo que muchísimo más. Pues sí, la verdad es que sí, para cualquier jugador que haya jugado en el Atleti, volver un día como hoy es algo increíble, ¿no? Y aparte, pues si eres vizcaíno y eres del Atleti de siempre, pues esto pues va a quedar para siempre, ¿no? Sobre todo pues para ti, para tus familiares, para todos, ¿no? Yo creo que es algo muy bonito, tenemos que disfrutarlo todos, es para mejor, es algo
que evidentemente es un poco de tristeza porque es algo que lleva muchos años, pero lo tenemos que ver como algo para mejorar y bueno, no hay más que ver el ambiente que hay que disfrutarlo. Bueno, de momento no hay goles y yo no sé si habrá alguna sorpresa en la segunda parte. ¿Quién meterá el último gol en este campo de San Mamés? Seguro que hay algún gol, ¿no? En estos partidos al final no ha sido por ocasiones, porque ha habido ocasiones por los dos lados. Y bueno, oye, pues el que meta el último gol en San Mamés, pues mira, eso queda en el recuerdo y es una anécdota más, ¿no? Vale, eskerrik asko Unai. Eskerrik asko. Bueno, hau esek Unai Espositoren hitzak bera izan da, aldageletako bide hartu duen azken jokalaria, eta, bueno, ja, uste Bilboko bandaren doinuak entzungai ditugula. Alaxe da bai, ikusi Mendizaleak oraintxe bertan jotzen ari direna, guk tartetxo bat egingo diogu publizitateari, iragarkiei, eta berehala izango dituzue berriore zuekin, zuzenean, katedraletik, azken aldiz Jaun Andreok, katedraletik. Kaixo eta Gabon berriro ere ikusentzule Samamesetik, katedralak azkena du gaur, Atletik eta Bizkaiko selekzioaren arteko norgeagokan, eta Jaun Andreok honen bestez amaituko da, katedralaren historia luzea, 100 urteko historia, mendeurrena, betetzen du aurten katedralak, abuztuan beteko luke hain zuzen ere, 100 urte luze, emozio asko, bizipen asko, eta giro polita. Benetan, azken partidu honetan daukaguna armailak lepo, orain Bilboko musika banda eta Bilboko koral elkarteak dute hitza edo soinua, hobe esan da, eta bitartean armailetan jendea bokadilloaz, noski, beti bezala. Oraintxe bertan Iñaki Urkizu, bandako zuzendariak prestatutako eta moldatutako kantaldia jotzen hasi dira, 7 Euskal Herriak, Urkorena, ondoren Salvadorren eriotzean Xabier Leterena, eta Urkoren irabazi amaitzeko. Prez baita, Jorge Zerrato gure lankidea, jende armailetan gustora, bokadillo garaian, oraintxe bertan pentsatzen dudanez. Horrelaxe da, Txemi, bai, hementxe ditugu jarraitzaile zuri-gorri guztiak, gaur ere, nola ez, ordu honetan gainera, bokadillo ordua da, eta, bueno, batek amaitu du bokadilloa, txikia zelako, ezen hemen ikusi dugu modukoa, eta hoien artean, hementxe dugu oso ezaguna eta oso famatua den jarraitzaile bat, hementxe dugu guri ondoan, Jesus Arrizabalaga txapela, bokadilloa amaitu duzu edo? No te oigo, no se oye. Ez, ia bokadilloa amaitu duzun. Bai. Bueno, abortzuek lotzean da bai, amaitu dut. Bai. Bueno, zer sentitzen da gaur bezalako egun batean hemen San Mamesen, azken partidua hemen katedralean? Bueno, sentimentu handize, baina, bueno, begitu mi da, geuziek, ondo, ja, hainbeste urte ere hemen euroan doaz, 32 urte, da, bueno, temporia, maitu mi da, eta, kanpo barriz egiten da baiz, eta, bueno, haiztu mi dau. Deko errepuerdoko betiko, deko, baina, begitu mi da aurre antzata, ze jentia bakizu. Hemen ez da, segurean handirik eta baina nik nau, ja, bueno, peni handize dekot, baina begitu ezkero, beste kampo barrize gorazela, eta alatxe begitu mi da aurre antza. Zenbat urte dauzkazu, ez da zu sekretu hori? Bueno, sekretua bada, zenbat urte, zuk? Nik, dekoaz, 83. 83 urtegaz. 83 urte, eta hementxe, zelaiaren ondondoan, badaukazu zure toki hartuta alboan egiten ari diren zelai horretan? Bueno, mondostie, neko eguritzen dut, betiko zenire, beti guzti izan jata, kanpoen onduan eukitea, ze, ikisi, jokalari zen izenak, da esateko garrote, con el buen sentido de la palabra, ez da izo, da beti guztain eta mentxe beti. Zerik eukinua ze okazioak
edo zein lokalidad joiteko, baina nik izagotzi beti ez. Niri gazterik, amabi urte aziritzen Samamesera hona etorten, da beti guztetan jata, hementxe egotia, hementxe behien. Doin barrizen, esan dozti, sortzikarren azituen degotela, da esan dozti Javi Utxarilla, no, txapela, esan dekotela, zehor honien nahuela. Esan da, bueno, posinau. Bueno, gu ere posten gara, zu ere futbolzelai honen historia zarelako, eta ondo pasa gaur partiduan. Bai, bueno, ni ondo posik, hemekoak errekordo handizitekoaz, da, bueno, bestien, emoten mozko, osasun hobia eukitiko, Hau bateti, oso ondo. Bueno, mila esker eta alabedia osasuna daukan, momentu behintzat oso ona dauka, 83 urte dituen Jesus Arrizabalaga jarraitzaile honek. Ia, Jorge, zelaiak beste. Gogoratu jaun Andreok, 1913ko urtarrilaren 20an, hain zuzen ere, lehen harria jarri zuteneko eguna izan zen hori, ondoren urte hartako abuztuan inauguratu zuten, jokatu zen lehen partidua San Mamesen. Geroago, tribuna konponketak, birmoldaketak eta aforo gehitzeak etorri ziren, gehien 45.000 lagun sartzen ziren San Mamesen, ondoren zutikako lekuak kendu zituzten, eta 40.000 laguneko aforoarekin egitzu zen, gaur egun esautzen dugun bezala. Hortxe duzue, Arkoa, nola ez? Arkoa Bilboko paisaian ikusten dugun arko hori desagertu egingo da. Gero ikusiko dugu zer egiten den arkoarekin. Bueno, itxuraz... 1953 urtean. Itxuraz, luzati egingo dabe, gorde egingo dabe, hasieran, ondino ez dakizelako nori piliko dabe. Baina ez berdegunen zelai barrian ez dintzen. Bueno, badago egitasmo bat, proiektu bat baino gehiago, horren inguruan. Eta, bueno, jaun Andreok, bihartik gaurko amaitu eta gero, bihartik aurrera, hasiko dira katedrala desmantelatzen, eraisten, eta bueno, horrek ere poliki ikusiko dugu nola desagortuko den, gero Euskal Herriko Unibertsitateak lur eremu honetan egingo ditun bi eraikuntza berriak eta nola sortuko diren ere ikusiko dugu. Eta noski, San Mames barriaren azken tribuna oraino aliatuko da, arearaino. Bai, alan da. Nitako bat bertan, nire sarrera hor daugat eta bueno, ikusiko berse gertatzen da azkanean, baina nik tempora pasako dago hori bukatu baino lehenago. Jorge Zerrato, protagonistaren bat hor zela inguruan? Bat baino gehiago eta oso ezagunak hementxe baititugu, futbol zelaian bertan, hemen zelaiaren ertzean egotin diren jarraitzaile famatu hauek, hementxe dauzkagu bi anai hauek, eta, bueno, horietako batean hitz egingo dugu, gainera begira ezazu ezen olako kapela dauka, eta txapela hori, eta zer dauka hor sartuta. Dotore etorri da gaur. Potxolo, Iñaki, baina Potxolo ez izenarekin ezagututa, zer dara mazu hor ba? Zer dara mazu horre, burua? Gaur, eleganti etorri gara dauta, azken partidu zaberzea, eleganti, txisterat, puruak, espada, eta gaurra. Baina buruak, ez da, kuadrilla guztirako ekarri dituzu. Gaurkoa luzea da. Etxabagarri, baina nik asko netzen dut. Igual badago prorroga eta penaltiak eta, badazpada ekarri dut, bai. Bueno, prorroga eta penaltiak ez, baina, zure uster nork sartuko du hemen azken gola San Mamesen? Ni nahi tokero izatea, ojala tokero izatea, bai, tokero. Eta zuk San Mames futbol zelai berrian ja badaukazu tokia aukeratuta? Hementxe bertan, bai, leku berberan, bai. Beraz ez duzu aldaketarik egin? Hementxe bertan, bai. Eta zenbat bitxikeri, zenbat gauza bizi izan dituzu hemen, zenbat gauza bizi izan dituzun hemen? Gauza asko, ez izan dago, izugarria da San Mamesen egotea, Hemen bizitzen da gauzak, egunero, Gauza asko. Eskerrik asko eta segi ondo pasatzen. Eskerrik asko zuei.
Bueno, ia ikusten duzuen ez dugu ondo entzuten, hemen Bilboko banda eta korala jotzen eta abesten daudelako. Bueno, gaur esan behar dugu, hori ere bai, Atletikek alegin berezi bat ere egin duela megafonia hobetzen, inbertsio bat egin behar izan du, hori dena hobetzeko, eta egia esan gaur bai entzuten dugula, behar bezala Bilboko udal musika, udal banda, eta Bilboko koral elkarteen ahotsak, gaur bai. Bai, gaur bai, zergatik aspalditik ona, amaikakoa be ulertzeko, argi bili bezan jentean, ikusten dute hori gaizki ukida bela beti, eta baina gaur konpondu egin dabe zehozer egin dabe hori argi dago. Hori dena konponduko da, gero zelai berriarekin. Bai, guztu baietz. Ederra izango dela, zalantzarik ez. Bueno, horra ateratzen ari dira jadanik jokalariak, Ramallo, Ruiz de Galarreta, Castello ere bai, Tokero ere bai. Osaka, aldaketak izango dira, Borja Ekiza. Ekiza, bai, Aduriz. Eta De Marcos, De Marcosek lehen zatia jokatu du. Honek gasolina badauka. Bai, badirudi baietz, eta argi eta garbi utzi zuen joan den denboraldian, eta denboraldi honetan ere bai, oso denboraldi ona egin duelako. Eta, hemen ditugu Bizkaiko selekzioaren jokalariak ere, arbitroa, Delgado Ferreiro jauna ere prest dago, Txetxu Rojorekin hitz egiten, eta laster, bigarren zatia hasiko da. Alaxe da bai, ez dakit aldaketarik dagoen. Bai, Herrerin urtzen dago. Herrerin. Atezainak, gero Bilartxo ikuste otor. Zerai erdian, eta Joseba Arriaga be bai, hor dago. Hortxe da, Joseba Arriaga, oantxe bertan Delgado Ferreiro agurtuz. Bai, Bilartxo Arriaga, da Iago Herrerin ez du eta aldatu egin dira. Gero zerai, Peñazken du dabe. Gorka dago hor, oindik, Gorka Azkorra. Bai, horrek hiru aldaketa egin dabe bakarrik. Hori momentuz. Hortxe da, maika zenbaki duna hain zen ere Bilartxau, baloia atzera. Gorka Azkorra. Alex Goikoetxearengan jo du baloiak, eta Etxeita ere kendu du. Tarantino Bermio Tarantino, bai. Tenerifeko jokolaria, zorion endia dago jokolaria, Tenerife igoen dago bigarren mailara. Alabesekin batera? Bai, batera, bai. Igotzen lehen da bizikoak izan dira. Hortxe da Jon Aurtenetxe. Baloia kanpora. Bai, keinu egin du hor De Marcosek. Uste zuen Ismael López bere ondoan zegoela. Baina Ismael López da hartu eta ez zegoen hain ondoa. Bueno, defentsa oso aldatu du Marcelo Bielsak. Bai, Castillo ikusten du. Ramallo Ekiza, Urtenetxe, zentralanetan orain. Zentral bezala, eta Xabi Castillo. Xabi Castillo. Ruiz de Galarreta ikusten du hor, zerai erdian. Eta gero Aduriz goian. Beste da Tokero egalean eskurian. Baloia ezkerrera. Eta orain kanpora. Malopezek Castillo horrekin jogatu nahi zuen, gaizki atera zaio baloia kanpora, eta kapitain lanetan okerrez banago Ander Iturraspe dago orain, Jorge? Ander Iturraspe, kapitain lanetan. Bai, hortxe dago Ander Iturraspe, lehen zatian Carlos Gurpegi. Carlos Gurpegi izan da, Gurpegi orain aulkian dago, bueno, nola ez, gaur lehen zatian jokatu duten jokalari guztiak hortxe daude, aulkian, denak, hor medikua, Jose Lekue, hortxe dago ere bai, eta, bueno, gaur Iturraspek momentuz behintzat, bigarren zatian hortxe dugu, eta bera da kapitaina, bai. Bai, barkatu. Ez du esan, baina Alain Arroyope urten dago, La Fuenteren tokian, eskuin aldetik. Munetaren tokian ezkerrean. Ondo jortidu hor Mikel Rikok, baina, barnek aldeaz. Ez du indarra handirik eman. Aurtenetxe. Sartzen den megafonia, Zeran aldatu da.
Bai, lehen elkarrizketak egiten egun garenean, benetan. Bai. Lanak izan ditugu, elkarren zuteko. Bueno, Jorge, pentsa ezazu, partidua amaitu eta gero, behin hasten danean argi eta soinu ikuskizuna, ikusiko duzu, zer nolako burrun bada izango dugun katedralea. Bueno, orduan hori izango da protagonista, beraz gu isilik egongo gara, eta entzun eta ikusi egongo dugu. Horrez dago gauza hundirik esan beharrik. Erdirak eta Isma Lopezena, Iago Herrerinek harrapatu du arazori gabe, baloi hori Numantzia taldeko atezainak. Hortxe da Aider Bilartxa, jokalari trebea, fitxatu eta berehala lesio larria izan zuen. Bai. Pena izan zen, zergaitik Pepe Melek, ipini zaren partidu batzutan, da gauzak ondo ganera, mutilak gaztea, da nik uste dute golari ona. Pena izan zen, beraz izanean batitura bezala jokatzen, apurtxu bete gelditu izanera lesioen kontik. Eta ez alda pena beti zera joan izana? Angel? Bai. Horako jokolariak etxin. Aukera, ikut ezagun, gelditu egin du Herrerinek, edartu sartu da horra Aritz Aduriz. Bai, aurreratu egin da, hainka sartu dago eta nik uste dut Herrerinek atrapatu baloia osta. Erdirak eta Isma Lopezena izan da, bigarren zatiko laugarren minutuan gertatu da jokaldi hau, hortxe duzu Isma Lopezen Erdirak eta ezkerrankaz, eta Ales Goikoetxeari, edo Tarantinori, aurre hartu dio Aritz Adurizek, Tarantinori, bai. Eta hor da horri dela arreta, espaldiko partez ikusi gabe, hemen Salman Besen azken partidua jokatzeko aukera izan du, eta poza izango du nola ez Eibartarrak, denboraldi gogorra izan baita hau berarentzat, belauneko oso lesio larria izan zuen, baina guztiz errekuperatuta dago, eta hementxe dago. Momentu latzak, pasa ditu. Bai, hain gaztea da berake Bielsan beran begietako izan da Bielsa da mutilea, baina pena izan zen beran lesio larria ganera, izan urte guztiak jokatu barik eta hola 20 urteko mutileak jokatu barik urte bete onda txarra izaten da hori, baina nik uste dute zela herriko jokolaria eta ritmo partidu jokatzen da, baina ritmo hartuko dugu berriro, seguro eskiak. Gaztea da eta errekoperatuko da behar bezala seguruenik Ruiz Galarreta. Castillok berresuratu du. Iturraspe, baloia atzetika atzera nahian. Ikus dezagun. Eskuinaldetik Jonas Ramallo. Baloia luze gaizka Tokerorentzat. Honek bai zutituko ditu, edo zutiaraziko ditu. Zaleak. Tarantino askar ibili da horre. Gogoratu, Ramallo. Bueno, atean Raúl. Atean Raúl. Ramallo, Ekiza, Aurtenetxe eta Castillo. Ander Iturrasbere Euskarri lanean. Baina, lehen zatien baina atzerago ikusten dut. Bardin. Lehen zatien ikusi dut Marcos alde batetik eta Herrera bestetik eta hori ikusten dut Ruiz de Galarreta alde batetik eta De Marcos. Hori da. Eta regaletan ikusten du eskerrean lehoko zatian bezala Isma López eta Tokero eskubitik eta Aritz Aduriz aurrelarian bezala. Bizkaiak berreskuratu du, ikus dezagun, baloia atzera. Aurtik eta Bilartxa horrena izan da. Raúlek gelditu du, baita baloia berala jokoan jarri ere ezkerretik. Castillok luze eskuinaldera, antxe da Aritz Aduriz, behin baino gehiagotan egiten du hori, arnean sartu, erdiratu nahi izan du eta kornerrera bidali du Ales Goikoetxeak. Hortxe da arteakoa. Aulkian jadanik Carlos Gurpegi, Susa eta gainontzekoak. Atera du kornerra Atletikek, ondori hori gabe. Baloia berri hori eskuinaldera. Ez da atera. Eta orain falta dirazi du. Epaile jaunak. Isma Lopezen falta.
Hortzi duzu, jokaldia errebekatuta, Gorka Azkorrarekin borrokan. Isma López, sondikako alurrera. Hortzi irudietan. Iñaki Saez eta Txetxu Rojo. Aldamenean, Juanjo Kampa. Erasoan berriro ere Bizkaia. Bilartxa horrekin jokatu nahi zuten. Atletikek berreskuratu du baloiaren jabetza. Castillo, motzean, De Marcosekin jokatuz. Mikel Ricoren sarrera jaso du. Jokoa jarraitzen utzi du Delgado Ferreiro. Geztu faltarik ikusi hor. De Marcos berak moztu nahi izan du. Eta zer nolako aukera izan duen Alain Arroyok. Bakarrik geratu da Raúl Fernandezen aurrean. Eta ondo atezaina, Da Raulen erantzuna oso ona izan da, ganean nik uste dute oso ondo aguanta dela, gelditu egin da. Eskua oso zaila izan da, geldiketa, oso zaila. Zemat historia dagoen hor, Eixerita, Jaun Andreu. Zemat historia. Zemat partidu, zemat gol. Kontatzeko, danan tartean. Jokaldia errepikatuta. Aukera zoragarria eta oso ondo Raúl. Eutsi egin dio. Eta ezker besoaz, kanpora bidali du baloia. Erasoan talde zurigorria De Marcos. Castilloren erdiraketa. Roska pixkatekin eta oso seguru orain. Area txikian Jago Herrerin. Ez dago etenik, baloia berri hori jokoan. Gaizka Tokero atzetik etorrita. Berreskuratu egin du Atletikek. Baloia, pasea atzera, hortxe da De Marcos, Espositorentzat edo Espositoren kontra bidali du. Adurizek buruz. Herrerinek baloia goitik bere errematatu bai. Horrek Adurizek ez dago parkatzen olako baloiak, baina nik uste dut oso flojo txurre gelditu da zuaiola buruka da. Hortxe da De Marcosen erdiraketa. Goitik bera eta botea jo eta gero erdira, hori bai. Ez du arazorik izan hor, Jago Herrerinek baloi hori arrabatzeko. Ez dute elkar ulertu orain Joseba Arriagak eta Unai Espositok. Baloia atzera, jendea txaloka, Samamesen. Posi danak. Jonas Ramallo. Marcelo Bielsaren hitzetan. Jokalari honen hobekuntza nabarmena izan da urten. Egun Jonas, gauza asko ikasi da dela. Eskuineko egalean dauka asmoa jokatzeko hori. Nik uste dut aspaldetik gona gauza ondo egiten da zela mutilak. Jolari askarra da, oso ondo markatzen dau, da gero baloi daukanean gure juten danean gauza ondo egiten dauz. Nik uste dut ikasi da dela, nahiko harin ikasi dau, da jokolari hona izan da. Castillo gerdiratu, Aduriz eta Herrerin. Atezaina nagusi. Aurre hartu dio Atletikeko aurrelariari. Indar gutxi askunda baloia. Horretik atezainari denpora mondotzo, urtetzeko baloian harrapatzen. Izan du bai astirik hor, Jago Herrerinek baloi hori harrapatzeko. Gorka Azkorraren aurpegian jodu baloi horrek. Albotik atera da eta albokosak izango da honen bestez. Atletikentzat, hortzi duzu esondikako aurrelaia. Castillo. Durangoarrak atzera. Aurten etxeak luze, Aritz Aduriz eta Mikel Rico. Baloia De Marcosentzat, eskuinaldean da Gaizka Tokero. Gasteiztarrak jaso, ikus dezagun Tokeroren erdirak eta luzegia. Bai, Esposito. Aritz Adurizekin, Isma Lopezekin borrokan. Eta alboko sakea izango da. Urte guztian ikusi du hori txenei. Bai. Urbildu gara ingurura, alde batetik, bestetik, baina erdirak eta oso kaskarrak ero da. Erdirak eta eskasak. Abantaila dauko zutonera badoa, erdirak eta bigarrenea. Aldrebez, hori izan da. Urte guztian gertadan jokari izan da. Beste bider urbildu, baina gero azkanengo pasea sakontasuna da kanpora, erdirak eta oso kaskar, gero remate gutxi. Joan egin zaio baloia Eider Bilartxa hori eta alboko sakea edo
adierazi du. Falta. Bilartxa hori eginiko falta adierazi du. Delgado Ferreiro. Aldaketak egingo dituzte. Txetxu Rojok eta Iñaki Saezek. Preste zelairatzeko Urko Bera ikusten genuen. Hor Carlos Merino ere bazegoen. Bai, Carlos Merino. Onko urtean Innsbrucken jokatu da. Bai, da. Lehen guzunut eta beregaz hitz egiten nuen nahi zapultxu beten da oso posik. Ez da biziteko oso monoto dela, baina posik jokatzen da bar, posik ibili dela. Makina bat taldetan ebilitako jokalaria. Bai, alan da. Albazeten bai onzen, Nottingham Forestetik etorri izan una atletika, atletik edo... Ez zuen sorterik izan. Ez suerterik izan, ez, baina, bueno. Gero ondo jokatu zade, ni akorretan naiz eskanengoko urtean egoitzanean manetan Levanten, bera bazeten zegoen jokatzen, da ondo gonera. Eta Bizkaiko selekzioak aldaketa gehiago egingo ditu, Laster, hortxe ikusten ditugu Prest, Urko Bera, eta baita Carlos Merino ere. Eta Unai Medina, bestea. Unai Medina, Irurak, Laster Unai Medina Barakaldoko jokolania, Carlos Merino Innsbrucken jokatea, eta gero Urko Bera Alkorkonen. Alkorkon ere bikainari da. Bai, Alkorkonen. Promozio postuan sartuta. Bai. Jose Bordalasen eskutik. Kornarra aterako du Atletikek. Borja Kiza hortxe barean sartuta. Bizkaiko jokalariek urrundu dute. Arriskua baina erason jarraituko du talde zuri-gorriak. Isma López. Aurrean du Unai Esposito erdiratu Isma Lópezek. Eta Tarantinok buruz urrundu. Iturraspe. Azkenean bai. Bueno, olatuarena, Jorge. Bai, olatuarena Samameseko armaietan. Garratzaileak, bueno, golik ez, pentsate garratzaile zerbait egin behar dute. Ea ze moduz ateratzen zaien koreografia. Bai, eta olatua banda dagoen tokitik eta korala dagoen tokitik igaro denean, eurak ere besoak altxatu dituzte. Bueno, ona ailatzen denean ere altxatuko dugu. Altxatuko ditugu besoak, Angel. Bai, ia zer diko da. Olatua pasatzen denean. Bueno, badator tsunamia. Badoa, altxa besoak, altxa. Bueno, jai giroa gaur nagusi. Samamesen katedralean. Bueno, jokoa esan behar da motel duen da lapurtxu. Bai. Ez da ikusten... Gero aldaketak ere bai. Bai, hori gertatzen da aldaketa asko egiten dizenean, alako gauza gertatzen direz. Aukera gutxi sortu ditu baitalte batek eta besteak, baina nik uste dute amandik bukatzera golak etorriko direzela. Aldaketak eta txaloak orain Espositorentzat. Gorka Azkorrarentzat ere bai. Bai, Gorka Azkorra. Zakigu berarekin hitz egiteko modua izango dugun. Gorka. Ikus dezagun. Gorka Zerratok Gorka Azkorrarekin hitz egiteko modurik daukan. Bai, orain txetorriko dela esan digu, baina apur bat edan nahi du. Egarriz dela. Baimena eman diogu ura edateko, baina badator. Badator segituan, Gorka Azkorra. Zintzoa da Gorka. Mentxe dago, Gorka Azkorra. Bueno, egarri zinen lasai, edan, egarri zaudela dinot, baina lasai hartzeko ura, lasai edateko ura. Bueno, zer moduz gauzak orain arte? Oso ondo ez, gaur jaia bat da, guretzako ez, horre handia da partioetan jolastea eta osi pozik gaur danok. Bueno, golik egongo da, zu hori bizara, segurazko buruan izan duzu. Ia nik sartzen dudan golen bat gaur Samamesen. Ba, irizio horrekin gatoz danok ez, azkeriko gara sartzeko, baina, bueno, zaila da, hieko zonak dira eta, bueno, partida ondo daroagu momentu arte eta ira bukatzen bada. Eskerrik asko, ze aukera un bat izan dezakoren Atletikek eta suerte hon Gorka. Bai, bardin eskerrik asko. Bueno, aukera, ia, segertatzen den. Bueno, ikus dezagun, jaurtitzeko prestari Itzaduriz. Isma Lópezek motzean aterako du, horrela ematen du bintzat, eta Durizek jaurti. De Marcos ere prest, area kanpo, baina motzean Aduriz.
Zaila da Ez du sartzerik izan, hortxe zegoen Mikel Rico. Hori falta atzeratu enbia dago gehiago. Ez que temporarik ez dauka eta lekorik ez aduri zekor jaurteketa egiteko. Atzerago zegoen kokatuta Urko bera. Hori De Marcos entzako izan bera, da. De Marcos. De Marcos entzako izan da, zergaitik. Gero defentsa zabaldu egiten da eta zulo gehiago egiten da jaurteketa ondo ona egiteko. Hortxe da borrokan Urko bera, Ander Iturrasperekin, Iturraspe nagusi. Hoi atzera Borja Ekizarentzat. Aida operako martxa triunfala berrirore. Zaleen ahotsetan. Luis de Galarretak De Marcos honek ezkerraldera, Isma López ezkerralderago Castillo, Xabi Castilloren erdiraketa ikus dezagon. Eta ez da iritsi baloi horretara, Ruiz de Galarreta. Ondo ikusi du jokaldia, oso ikusi du, baina oso gutxigatik ez da llegatu. Eta badaki urbiltzen berak area barrura olako baloietan, Futbol ikusten du jokalari honek. Bai, ona, jokalari honek. Bueno, badatoz, Bilbateko jokalariak, hau... Pasan urtea lehoko mailan egon zan, jokalari politak. Baina gero, Bordauz, Moran, Peña eta horrek, badatoz, beti gora, kontu honek direz. Bilbao Atletikek igandean jokatuko du Las Llanasen, hain zuzen ere. Urakanen kontrako kanporaketako lehendabiziko partidua. Bai, San Mameseko berdeguna ja ez da egongo, eta Barakaldoan nahi zaren jokatu, baina itxuraz Barakaldoko berdegunea altza egingo dabe, eta horretia Las Llanasen jokatu dabe. Alaxe da bai. Bueno, lezama baino ikusue gehiago sartzen da Las Llanasen da. Bai, eta ikusita eskanenoko partidua hemen San Mamesen zemak ditorri izan nire uste Las Llanasen ere jungo direzela. Azkenean naiz eta kanpoan bat eta bi irabazi, gero bueltako partidua. Bai. Gogorra izan zen, Parekatuak izaten direz partidu guztiak zergaitik hor goian dauzen taldeak ikusten oso horzea egitek iritsi direzela horra eta ikusi du Eibar da Alkoian hori ikusi du, nahiko parekatua izan dela partidua, Bilbao Athletic bai, alabezena be bai, errestasunik inoko ez da moten loko partidua. Bilartxaok buruz, hortxe da Urko bera da orain. Gizonik aurreratuena Bizkaiko selekzioan, Bilartxao oso ondo erabiltzen du baloia. Errestasuna duka, eskerre. Sekulakoa. Jokalari fina argala benetan, Mikel Ricok eskuina alderantz, hortxe da Unai Medina, baloia area barrura eta gola! Alain Arroyo egin du gola, lehen ez du asmatu, baina oraingoan 76. minutuan Jaun Andreok, huts eta bat, Alain Arroyo, Mirandeseko jokolaria bai. Momentuz bera da, estadistikak osatuko dituena. Bai. Oinarte, esan dira, lehenengo gola eta azkanengo gola. Huts eta bat. Bizkaia aurretik. Atletikek huts. Bizkaiak bat. Txistu batzuk ere entzuten ditugu, ez emaitzagatik. Baizik eta ipar aldeko tribunako beko armailetan zuziri batzuk, bengala batzuk eta piztu dituztelako. Eta atzo espreski hori da. Eta han bengala batzuk ere ikusten ditut, korner inguruan. Bai, eta pankarta horretan eskerrik asko Bielsa ekintzen du, piratak zurekin, eta txistuak bengala piztu duten entzat, edo entzat horre keia sortu duten entzat, bai. Gero zuziriak eta zu artifizialak eta gero izango ditugu. Baina, bardin, lehen esan duzuzuk, hasieran, prentzaurrekoan esan zanila olako gauzeke bestirezela ondo ikusten, eta bestirezela ekarri bihar. Baina, betiko lekoan eta hiru gaur, dozen erdi bakarri, baina beti nota batzuk egin. Seguridadekoak sartu dira jadanik, mordo bat sartu da hor. Eta ez da dira ezer gertatu. Oiek erorako dira, banatu dira, baina ez dira orain pizteko. Alboko sake izango da. Berriore
Erasoan Bizkaia, hortxe da ezkerraldetik golegilea, Alain Arroyo, Urko bera baloia eskatuz, baloia sakonean, ala eta guztiz hor aukera izan du ez da gitu Unai Medina edo Carlos Merino bera izan da, Carlos Merino izan da, ez? Bai, Carlos Merino izan da, bai. Bai, justo txu. Gutxigatik, ez da iritsi da, baina gutxigatik, bai. Bai, argi beri datozen ere. Bilartxao. Haze ezkerra duen. Mikel Rico. Hortze da berri hori Carlos Merino. Megafoniatik ere aholkuak. Ez da din horrelako konturik gertatu. Eta Atletiken armailetan zer, Jorge? Atletiken armailetan momentuz lasaitasuna nagusi. Bai, eta berdegunean esan dira da Atletiken jokoa nik uste moteldu egin dela. Gero eta kitxia urbiltzen da, zerai erditik gora. Nik esango nuko oraintxe bertan Bizkaia nagusi. Nagusi dira, bai. Berartaka baloie jaun eta jabetza da, da aukerak eta kola berak egin da. Hortze da Joseba Arriaga, baloia eskuinalderantz, Joseba Arriaga ez da iritsi baloia horretara. Ez da iritsi, Jona Urtenetxek moztu duelako, jokoz kanpo zegoen hor. Bai. Nik baitz esango nuke. Baloia zuzenean kanporago... Goiti bera etorri da, baina esango nuke jokalari bizkaitarra, edo bizkaiko selekzioko jokalari esan barko dugu, jokoz kanpo zegoela. Akea dugu zama bezen, askorik ez, baina badago, eta hori da lehen piztutako bengala horren eraginez. Banatu dituzte bai, ez dira bengalak, banatu dutena, argi antzeko tramakulu batzuk, gero, jendeak pizteko, baina ez da hori bezalako bengala. Hori zua izan da, eta banatu dituztenak beste erabateko dira, argiak dira. Esan diguten ez, bukaerakoa ikusgarria izango da benetan, eta horrelaxe izatea espero dugu. Eta bestelako konturik ez gertatzea. Ez dute elkarru lertu hor De Marcosek eta Xabi Castillo. Bai, Xabi Castillo esan da, lehentzako azkeneko partidu izan da. Amen, bai, eta Martín ja está lehago baina. Azken partidua Samano zen, hori da. Azken partidua Samano zen eta azken partidua Atletiken. Óscar De Marcos. Aukera horrekin jokatu nahi zuen, ez du asmatu. Batera pase hori. Alain Arroyo ere baloi hori kontrolatzerakoan ez da ondo ibili. Eta honen bestez Atletik entzat baloiaren jabetza. Urtenetxe. Castillo. Altzera, Ruide Galarreta. Ekiza. Iturraspek eskuin aldera, Ramallo gerdiratu. Egin du Unai Medinak. Joseba Arriaga, Urko bera. Joseba Arriaga berri hori Urko berarekin jokatu nahi zuen. Zuen baloi horretari izterik pasauriko. Bai, ez. Abantailerik ezeukan, errapatzeko ez. Gaizka Tokero. Bueno, Bizpairu aldiz ikusi dugu. Baina asko ere ez. Ez. Moteldu egin dara partidua argiaren zatien. Ruide Galarretak sakonean Adurizekin. Aldaketa asko egon direz, aldaketa asko gauzenean, lago gauza gertatzen direz. De Marcos. Castilloren erdiraketa, Adurize bularrez kontrolatu, atzean du Gaizka Tokero, etzegoen jokozka posta gutxiagorik ere, Tokero erdiratu eta kornarrera. Behin eta berriz. Betikoa. Urbildu dara inguruke, baina erdiraketa gero. Hortxe amaitzen dira kontuak. Bueno, izagoen zer gertatzen den kornarrera. Bueno, badauka zondu desenak Urtenetxe, Kiza, Aduriz. Urko bera korrundu du. Gaizki kornera. Gaizki oso. Koikirik hor jarraitzen du, Bai.
Borja Ekiza. Atzera. Hortxe da Iturraspe, joko antolatu nahian. Motzean Ruiz de Galarretarekin jogatuz. De Marcos. De Marcosek gaizka toker hori, honek bularrez kontrolatu, erdi-erditik sartu da. Eta erne ibili da Ales Goikoetxea, baloi hori kanpora bidaltzeko. Hasieratik ari dira, Baiko Ikili, Ales Goikoetxea ere bai. Buruz errematatzen. Zaiatu da hor Borja Ekiza, baina ez du asmatu. Tokero katera du berriro ere kornerra, ikus dezagon, Adorez, eta De Marcosi atepetik atera dio baloia, Koikilik. Koikilik, bai. Hortxe zegoen eta ez dakigu nola izan den, baina baloia atera du. Koikilik izan da, bai. Atepetik, bueno, lasaitasun gehiago eukibia da horre Ikus dezagon, asmatzeko. hortxe da Angel, jokaldia errebikatuta, aurten etxek buruz, ematen zuen barrura zigoala. Da Marcos itzutu egin da. Eta Koikili lertxundik atera du baloia, marra gain gainetik. Aztekeko delegatua ikusi dugu, Iñaki Moran, laugarren arbitroekin hitz egiten. Bai, luze gainera. Ez dakigu zer esan dio, baina uste dute ustekaberen bat egongo dela. Bai, bueno, hori hasieratik ari gara esaten, eta behar bada Jorge, uste baino, ustekabe handiagoa. Ez dakit. Momentuz ez dugu ezer berezirik ikusten hemen gu gauden tokian. Erne. Aldagleteko tunelean, baina ikusi bezain laster esango dira. Azken 10 minutuetan gertatuko omen dira ustekabe horiek. Eta okerrez banago 5 izango dira. Izango dira ustekabeak, esan nahi dut. Utxeta bat, gogoratu. Bizkaia aurretik daukagula markagailuan, 76. minutuan, Alain Arroiok sarturiko golari esker. Orain arte, izan dugun gauzarik aipagarriena, zalantzarik gabe. Partiduan, bestela, oso unkigarriak izan dira, hasierako minutuak, partidu atariko minutuak. Baina gero partiduan, ezer gutxi. Ba, ez dago baloi bat behar bezala arduratzeko modurik. Itxura denez. Ramallo. Lepoan ez da dena joten erdirak eta gero, hainkan da, ero gaizki. Baina erdirak eta on bat ez du ikusi. Armaia animatu nahian. Badauzkau hemen. Bizpairu lagun. Baina Armaia lasai dago. Lasai asko. Aurtenetxe. Aurtenetxek kanpokaldeaz, Aritz Ezkerrangaren kanpokaldeaz Aritz Aduriz egin jokatu nahi zuen. Gaizki. Ramal jokatzera. Iturraspe Ruiz de Galarretari. Hementxe da Castillo. Isma Lópezek berriro ezkerraldera. Castillo, Isma López. Ormaren eginez, Isma Lópezen erdiraketa eta Orpoz atera du eta urrundu du baloia Mikel Rikok. Carlos Merinok ere Orpoz atzera eta atzerago Tarantinok. Herrerin, luze eskuinalderantz, hementxe da Unai Medina bakarrik, aurrean du Joseba Arriaga. Unai Medina berak jarraitzen du. Bera bakarrik ez dio inork lagundu, Urko bera du hor ondoan, baloi ezkerraldera Alain Arroiorentzat, ikus dezagun Alain Arroioren erdiraketa zuzenean Raúl Fernandezen eskuetara. Marcelo Bielsa eserita, bere laguntzaileak ere bai, aldamenean zuen Claudio Vivas, erasoan Aritz Aduriz, arean sartuko da, ikus dezagun, aurrean du Goikoetxea, Adurizek ezkerranka zertiratu, inungo arriskuri gabe,
Eta inongo eragozpenik gabe jabetu da baloiaz, Iago Herrerin. Bilartxo, Mikel Rico. Koikili. Ruiz de Galarreta eskuinaldean Gaizka Tokero, baita Ramallore. Erdidatu Ruiz Galarretak. Aritzaduriz ez zuen helburu baloi horrek, baina Goiko Etxeak moztu du. Ateratu kornerra Gaizka Tokero, penalti puntu ingurura, urrundu egin du Herrerinek. Castillo, zuzenean kanpora. Langa gainetik kanpora, langa gainetik, piskat ondoretik. Hortik eta konfizantza bari goda juntzaio. Ustetor azkenean zalantza bat izan duela. Ez duela jakin zuzenean jaurti edo baloia arean jokatu. Utxeta batekorekin jarraitzen dugu. Gogoratu, azken partidu ofiziala Samamesen ere emaitza honekin amaitu zela. Bai, ez da suerte handirik ez da talde guztia gana da, talde guztia. Neskape bai Barcelonan aurka jokatu zabenean galdu izaben, Bilbao Athletic ez denen urritasun asko berdinketa egin zaben, baina ala guzti, pasa egizan, baina Levanten aurka, da Athletic behaz janeko partidu galdu. Bueno, Angel, Atletiken partidu asko jogatu da, ofizialak 1742, lehen esan dugu. Azpimarragarriak bat baino gehiago, benetan gogoratzeko modukoak. Zuretzat, zein izan da norgehiagokarik gogokoena asko ditugu aukeratzeko? Eta batzuk oain dala ez asko gertatutakoak eta jokatutakoak. Temporada kaskarra egin dut talde, hori izan dira. Nik uste dute errua danana izan dela hasieratik. Batzu ginen entrenatzaileak, nik uste entrenatzailean gana ona izan dela. Ikusita zelan zenba gauza gerta egin ezen. Baina esan behar jokolari batzupe ez dutze laguntzarik emone bieltzari. Izan gaitik jakin da nekatuta zegoenela da batzuk kasi desena eta zelezio da guzio. Bai Artenetxe, bai Muniain, bai Herrera, bai Amorebieta, gero danak etorri zen, gaizko. Bieltzan gauza honena pasan urtean izan zen, danak egin zabenela temporada aurrekoa, eta oso indartzu egon zen fizikoki eta konfizantza handiaz pasan urtean. Dain urtean, temporada aurrekoa jokolari gutxik egin dut. Gero hasi direz, apurtu direz jokolari batzuk... Ailegatu zen denboraldira, debereak egin gabe. Hori da, eta txartu hasi zen, da txartu azten zarenean, gauza galdatu egiten direz. Gero, Llorente ez, jokatu barik, gutxi jokatu dago. Hasi eran buru beste leko baten, Zaleak eta Azkideak bai, eta gero, urten etxe lehoko bueltan, esan egon, Herrera kontu esan dugu, nik uste dut bera dan zelai erdeko arrie dialtzana bera zan, ez da egon, nik uste dut hori taldeak falta handi egin Herrerana, eta gero, gero esan dena, Javi Martínez juntzan, da inbesteko jaso dituz, eta pasen urtean, kornerak eta faltak eta atatiltzabenean aurkariak inok ezeban rematatzen da. Ingo urtean, arrastasuna handiak ukitu zorratzean, eta, temporada tartean atezainari, txistuak entzun dituz, aldatu egin zaren Bieltzak, baina denpora gitzik, gero berriro etorri izanean ondo ibili izan, baina gero ikusi izan. Beran errua ez dela izan bakarrik. Defentzako lana, nire ustez Bieltzan futbola oso alai jokatzen daue zelai erdian, baina gero gure arean gaizki, da aurkarian arean bargetasun gutxikaz da asmatzeko aukera asko sortu bizaren taldeak, eta daran da guzti, gutxi, errematatzaileak gauza aukera gutxi dituz. Da hori gerta zaio, taldeari, guzti dute pasen urteko taldeak da, oingo urteko taldeak ez daukala zer ikusik. Fiziko kaskarra eukidau urte guztian kasi, da pasan urtean oso neuk izabel. Kenduta
azkanengo koileta erdi, Bai. baina kontuaneko da, Bieltzak egun zanela taldea, 14-15 jokolariagaz, bi aldiz jokatzen, final bi, eta nik uste dut hori meritua eman bizalea. Inolako zalantzari gabe. Baina, on ez dakit segertatzen da nor, baina zuzendariak asmorik ez dauka Bieltzaren atzen, hori argi dago. Hori argi dago. Katedralean historiarako norgeoka bat eskatuko nizuke. Ustekabea laster, baina ezin dugu ezer esan, Vale. Ustekabea ja prest dago, eta ezin dugu ezer esan, ez da plan horik eman. Oso ondo. Hala eskatu digulak. Bueno, ikusi arte eta agertu arte zelaian ez du jakiterik izango. Ez que bestela hemen Samaeseko markagailu erraldoietan ikusiko da, eta orduan Ustekabea bertan berakatuko. Bale, oso ondo. Baina nik esango dizuet, Ulertzen dugu. Angel, partidu historiko bat. Zuk hola gogokoen daukazuna? Manchesterreko partidua. Manchesterrekoa, lehendabizikoa, elurpekoa, aldaketa bat. Ander Iturraspe badoa. Eta begira nor irteten den hor. Orbaiz. Pablo Orbaiz. Zelaira. Pablo Orbaiz, Zelaira. Bueno. Pablo Orbaiz, Zelaira. Hau Ustekabea. Ustekabea ba. Pablo Orbaiz, Ander Iturrasperen ordez. Atletiken aulkian, denak ere zutik. Marcelo Bielsa ere bai, okerrez banago, Jorge. Bueno, beste bat dago, bai, zutitu da, eta lastere ongo da besteren bat, Bueno, hori lehen da bizikoa. Nik dakidanez, 5 izango mendira. Bai, 5 aldaketa eta hementxe dago Ander Iturraspe, gure ondoan, zelako Ustekabea. Pablo Orbaiz. Bueno. Bai, egia esan, nik uste dut, Pablo Orbaizek horrelako omenaldi bat merezi duela, eta nik uste dut momentu itxera izan dela, jende guztiak disfrutatzeko. Eta gainera, zuk eman diozu txanda, Orbaizi. Nola baita esateko, berak eman zizun zuri txanda, eta orain, ore bat izan da zuretzat. Bai, niretzako kriston orea da Pablo Orbaizekin koinziditzea bestuarioan eta zelaian, eta egia esan, kriston tipoa da, zelaian oso ona eta kanpoan oraindik hobeagoa, así que hitz onak berarentzako. Bueno, eskerrik asko Ander eta segi disfrutatzen orain aulkitik. Bale, zuek. Bueno, hau esek Ander Iturraspe ditzak, hau da, lehen Ustekabea, baina gehiago dago, 4 gehiago. Bueno, hemen Armailetan Julen Guerreroren izena aipatu dute. Ez dakinik. Bueno, esan behar da, Pablo Orbaizek esaban euki aukerarik, despedidarik. Behar bezala agur esateko. Eta nik uste note ondo egon zen dela. De Marcosen ordez, ikus dezagun, Jorge, zein da hurrengoa? Bueno, etxaron, ikusiko duzue, laster ikusiko duzue. Ez dakit ikusiko dugun, ze jendea erabaztuta da. Hementxe dator, begira nor irteten den hortik. Julen Guerrero, joko Zelaira. Txalo Zaparra da, Julen Guerrero entzat. Julen Guerrero Pablo Orbaizekin eta gainera kapitain lanetan. Julen Guerrero orain, Portugaleteko ahortxe, kolore polita ekarri du, Marrulla inguruko. Ikusten da kilo batzuk hartu dituzela. Bueno, hori. Baina, betiko... Hemen kiloak hartzen ez ditun bakarra zeuzea. Bai. Baina, Guerrero beti izan da, jokolari erreferentzia da sale antzako beti txalotutakoa. Hortxe da Pablo Orbaiz. Óscar de Marcos, hemen da Óscar de Marcos, baina hortxe dago Julen Guerrero, ezin dugu beraekin hitzegin, Julen Guerrero baloia daukanean, ezin da inorekin hitzegin, ikusi behar dugu, hortxe dago, hainbat urtetan talde honetan perla ezizenarekin ezaguna, eta bueno, aquí está Óscar de Marcos. Vamos a dejar de mirarle un momentito solo, que vamos a tener oportunidad de verle algunos minutos, pero vaya honor poder dar el relevo a todo un Julen Guerrero, vaya sorpresa. Sí, para mí es un orgullo y un privilegio poder que me sustituya a Julen, que es, como veis, uno de los más grandes aquí, los más deseados, y para mí es un orgullo. Bueno, menudo día, menuda tarde, menuda noche, y ahora viene otro cambio. Muchísimas gracias y a seguir disfrutando, Óscar. Aurten etxeren ordez. A ver, Norda Torre.
aurten ordez beste Jon Aurtenetxe. defentsa bat, beste defentsa bat. Oso ezaguna. Eta hortxe dago, Genar Andrinua. Genar Andrinua dago, prest. Hortxe dago, Genar Andrinua. Zelaian. Beste ustekabe handi bat. Eta besokoa orain Julen Guerrerok Genar Andrinuari pasatu dio. Eta bagoaz denboran atzerantza. Bai, atzerantza, bai. Hori pasatuko dio Genar Andrinua. Ia. Bueno, Genar Andrinua oso ondo dago ondino, Bai. Oso ondo dago. Urtia daukaz eta eneko ez dute berat pisasoian dago, bai. Sasoia, bueno, ia, momentuz... Hortxe da Julen. Hortxe dago, bai. Pablo Orbaizekin jokatuz. Ematen du beste gai batean ari garela, Jorge. Bai, ni ere ungituta nago, Banekien ustekabe bat egon zela, baina nik enuen espero Julen Guerrero eta Pablo Orbaiz eta Andrinua gaur futbol zelaian ikustea, benetan. Orain dela urte askotako partidua eskaintzen izango bagina bezala ari gara. Bi falta dira orain. Bai. Eta jendea Iribar. Esaten hemen, hori sekulako izango litzateke. Hori sekulakoa izango litzateke. Iribar berriz galtzamotzean ikustea ATP-an izugarri izango litzateke. Hortxe da Aritz Aduriz. Aduriz arean sartu eta baloia kornerrera. Bueno, Tarantinotako ikoetxe ez daude zer oparitzeko moduan, Beste aldaketa bat, Ismael López badoa eta... Horre paisasean dauzela. Zazpi zenbakia dauka. Joseba Besterik ezin dute zauzegut ikusten. Joseba izango da? Joseba ez! Begira ezazuen orden, lasten ikusiko duzu hementxe dago Daniel Ruiz Bazan, Dani dago, futbol zelaian eta jokatzen hasiko da, hortxe dago! Hau bai ustekabe, hau bai nik ez nuela espero. Eta ordoakio, Genar Andrinua, besokoa ematen. Daniel Ruiz Bazan. Kapitxanak urtezen dauz da, klaro. Bueno, eta Atletikeko aulki guztia zutik Marcelo Bielsa ere unkituta, benetan hau aipatzekoa da. Ega gola nork egiten duen eta, Egon gote da golik. Aber orden, azken aldaketa. Nahi gabe baldin bada ere. Hortxe da Julen, baloia sakonean. Herrerine gelditu du. Cruz Galarretaren jaurdiketa. Baloia luze, kontuz Genar. Pablo Pablo indikan martxan daukau, baina... Bai, da esan behar datorren urtean bertan ez dala egongo. Ez da horren hobatu, beran egon taldean. Entzun, Dani. Dani, hortxe da, Dani. Jokoz kanpo. Errenka da buen dator. Lesionatu egin alda. Apurtu eginda. Apurtu eginda. Bueno, hau da, albisterik txarrena, zalantzarik gabe. Danik ja urte pasata daukaz, Bueno, beste aldaketa bat, a ber. Beste aldaketa bat, ia, nor datorren. Kontuz, badoa Raúl, atezain bat aterako da. Badoa Raúl. Atezain mitiko bat. Atezainik onena. Jose Ángel Iribar. Danik eman dio besokoa. Jose Ángel Iribarri. Ez du itxik egin nahi. Antzaenez, mina dauka. Handia. Apena bat izan da. Jose Aneko medikua berarekin doa. Eta Llorente ere bai. Fernando Llorente berarekin doa barrura. Kezkatuta. Pena bat izan da, baina, bueno, Iribar gaur hemen ikustea. Honek ez dauka... Hortxe da, Jose Ángel Iribar. Ez daukatitzik hau esatek. Ikusi eta disfrutatu. Iribar eskojonudo. Ari dira kantatzen. Armailetan.
ezin ziteken bestela. Ikaragarria. Bueno, azken minutuak Jaun-Andreok. 83. minutuan gaude. San Mamesen Delgado Ferreiro jaunak azken txistua joko du. Julen! Mikel Ricoren kontra bidali du baloia. Hortxe izan du aukerak. Ez da izemal luzatuko duen Delgado Ferreiro. Amaitu da. Jaun-Andreok. Amaitu da futbola San Mamesen. Amaitu dira partiduak katedralean. Irudi politak ikusi ditugu, batez ere azken minutu hauetan. Unkituta, protagonistak, uste dut Marcelo Bielsa bera ere. Unkituta daukagula, Jorge aurrera. Bai, eta unkituta dago ere, Raúl. Raúl emocionado porque le ha dado el paso al campo, nada más y nada menos que a José Ángel Iríbar. Pero ¿qué ha sentido cuando le tocabas el guante? Escalofríos, escalofríos. Encima aquí en San Mamés, con el campo así, la verdad que increíble. Increíble porque es un mito, es historia en el Atleti, la verdad que poder vivirlo yo ha sido un placer, la verdad. Menudo sorpresón, ¿tú te lo esperabas? ¿Sabíais algo? No, la verdad que no, y la verdad que aún así se le ve como una planta en la portería, ¿no? Bueno, ¿y qué tal ha ido el partido? Al final habéis perdido, pero vamos a decir que eso es lo de menos. Bueno, yo creo que hemos disfrutado todo el mundo y nada, vamos ahí con los compañeros a ver si termina esto bien. Horixe, eskerrik asko Raúl atezainari, hementxe geratu da gurekin benetan. Aipatu behar zen, kontatu behar zigun, zer sentitu duen José Ángel Iríbarri eskua eman dion momentuan. Oso ondo berrirore himnoa San Mameseko megafoniatik, jokalariak zelai erdian, bi taldeetakoak, azken minutuetan agertu direnak hor zelaian ere bai, armailak lepo, jendea zutik, himnoa abestuz, eta poliki-poliki azken ikuskizunerako lanean edo prestakuntzetan ari dira jadanik ea zer nolako ikuskizuna eskaintzen diguten, modurik egokienean esango dio Atletiko familiak agur katedralari. Guk tartetxo bat egingo dugu publizitatearentzat, eta berehala gaituzue berriro ere zuekin zuzenean eskaintzeko San Mamesi azken agurra.
Kaixo eta Gabon berri ere jaun Andreok Samamesetik, katedraletik, amaitu da azken norgegoka. Atletik Ekuts Bizkaiak bat eta honen bestez horixe izan da katedralak hartu duen azken norgegoka. Hortxe dituzue Atletikeko jokalariak, buelta oso emanez Samameseko soropilean, hortxe Jose Angel Iribar, azken minutuetan ere hortxe izan dugu ATP-an, eta benetan unkigarriak, politak, azken minutu hauek, lehendabizi Pablo Orbaiz, gero Julen Guerrero, gero Genar Andrinua, Dani, lesionatu egin zaigu, Dani, pena izan da, eta azkenik Jose Angel Iribar. Bai, nik uste horren minutuak oso politak izan dizera, ja, futbola moteldu egin da, da gane Atletik altzen ezin joan, baina nik uste onda honek urten da gero, sale guztiak eta bazkide guztiak aspaldian ez dauzenak ikusi, atean ikusita Jose Angel Iribar berriro, oio ipurdia ipinteko izan. Hortxe dituzue jokalaria, zaleak, eta Julen Guerrero ere ikusi duzue, momentu batez, argaziak eta ateratzen, Jorge Zerrato protagonistaren bat. Bai, hementxe dauzkagu, protagonista bat ez bi. Bizkaiko selekzioaren entrenatzaile biak ditugu gure ondoan, eta gainera zuek ikusi duzu zen olako besarkada eman duten Iñaki Saezek eta Txitxu Rojok Iribarrekin. Bueno, aquí tenemos a los dos entrenadores de la selección de Vizcaya. Hay mucho ruido, pero que no se preocupe Chechu, que gritamos. Decía Iñaki que vaya abrazo, que os habéis dado el Chopo y tú. Vaya abrazo. Hombre, el 1 y el 2 estábamos muy cercanos siempre. Además, da la casualidad que fichamos juntos por el Atleti a los 19 años y siempre hemos estado juntos. O sea que nos ha unido una gran amistad y yo creo que eso prima sobre todo. No sé si además celebrasteis el 50 aniversario del debut, ¿también lo celebrasteis juntos? Sí, también. Coincidió que aquella temporada, el 62-63, yo debuté el primer partido de Liga y él el segundo. Por eso era el capitán yo en los 3 años que estuve de más. Bueno, cuéntame los sentimientos que has vivido hoy aquí, Iñaki. Son inenarrables porque estás como un poco de angustia porque ves a toda la gente que no se mueve, que está con el equipo, que hoy era un día especial porque se va a este campo, pero a mí me da la impresión de que el otro día estuve en Archanda, lo estaba viendo, me parecía que este San Mamés estaba pariendo al nuevo San Mamés. Si lo veis desde arriba, da la sensación de que está saliendo de él. Por lo tanto, yo creo que eso es un detalle importante. Muchísimas gracias, Iñaki. Vamos a hablar con un hombre. Hablaba Iñaki, decía que desde Archanda estuvisteis juntos y veíais como el viejo San Mamés estaba como pariendo al nuevo. ¿Qué sensación tuvisteis entonces? ¿Qué sensación habéis tenido hoy en este último partido, Chechu? Es difícil decirlas, ¿no? Yo para que he ido haciéndome la idea ya de hace muchísimo tiempo y hay momentos que has estado más emocionados que otros por cambiar un poquito, ¿no? Y yo lo único que quiero llevarme el recuerdo de cómo ha sido, de la gente y todo, y del campo, porque a un paso tenemos el otro, y por supuesto que va a ser igual que este, mejor campo, más moderno, pero los sentimientos de todos van a ir allí, porque la afición es lo que transmite y va a seguir siempre. Además, bueno, tenéis también el honor de ser los entrenadores que habéis conseguido el último triunfo en la Catedral. El último triunfo en la Catedral ha conseguido Vizcaya y vosotros habéis sido los entrenadores, también un honor. Bueno, yo creo que el triunfo es San Mamés, es el partido de San Mamés y de la afición, eso es lo importante. Lo otro es una cosa secundaria. El triunfo ha ganado San Mamés. Eskerrik asko Txetxu Rojo, eskerrik asko, baina nire ondoan dago beste gizon bat eta gizon honekin hitz egin behar dut nik. Gizon honekin hitz egin behar dut, Atletiken oso pertsona importantea izan da. Manolo Delgado, ¿cómo hemos vivido este partido? ¿Cómo hemos vivido este día? Arratsaldeon danori eta zorionak danori. Hemos vivido con absoluta emoción y estamos donde nos merecemos. Todo el mundo juntos, la afición es una pasada, es única y es la que lleva al equipo siempre en volandas. La felicidad de ver a todos los capitanes Nagusia en el campo ha sido súper emocionante. Estamos mirando de reojo porque no me quiero perder la entrevista con el Chopo, porque la verdad es que me dio una sorpresa. ¿Tú te lo esperabas?
No, en absoluto. Ha sido una absoluta sorpresa ver a todos los capitanes y bueno, pues una emoción terrible. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mano Delgado, saiatuko gara orain laster, bueno, Jose Angel Iribarrekin hitz egiten, ia posible den, ia gure gana datorren, bai, gure gana dator, Jose Angel Iribar, atezaina jantzita, ikusi ezazue, el txoporen irudia. Benetan, hortxe dago, gure atezaina. Bueno, nik benetan sekulako ustekabea hartu dut, ikusi zaitu benean, ez dakizuk zer sentitu duzun. Nik bai, azkeneko momentuko kontua esan da. Ondo gorde dute eta sorpresa esan da niretzate. Baina, bueno, sentitu oso ondo. Osea, gaztetu egiten zara. Benetan gero ikusita zeharrera eman diguten dan hori, kapitain danari eta bar, unkituta eta, bueno, benetan inoiz astuko esteten momentu bat, ez da? Bai, eta zenbat gauza etorri zaizkizun burura halako batean, zelaia sartu zarenean, eta atepean jarri zarenean. Bueno, burua gauza bada, jolazteko orduan edo jokatzeko orduan, bestea da hankak, oinak eta bihotza. Bueno, hor sentitzen dozu denbora ez da alperrik pasatzen, baina burua nahi du zerbait gehiago. Eta hainbat urte pasa eta gero berriro entzun dugu abesti hori, Iribar ez kojonudo. Atleti da kojonudo, Iribar da beste bat gehiago. Benetan kojonudo da zaletua eta atleti, horredoko indarra. Guk asko izan gera jokatu dugunak eta danak eman dugu beti guztia, eta hori da benetan baloratzeko gauza bat. Mila esker, Jose Angel, hori bat izan da guretzat hemen ikustea, eta niretzat ere, Salmamesen. Gorean niretzat da hemen egotea momentu honetan. Eskerrak ideai okurritu zaionari, benetan. Mila esker, Jose Angel Iribar, eta esaten genuen moduan, hori bat izan da, niretzat, ez dakit azken gola nork egin duen, baina Iribarri, Salmames honetan, egin dion azken elkarrizketa, barkatu, baina neu izan naiz. Hore bat,